Nik eta bain zelan sentitu zara gaurko entrenamenduan? Gogorra izan da? Hasieran ondo eta amaieran pizkal engatutakoa amaitu dut, baina... Eta fisikoaz aparte oso garrantzitsua da teknika arraunean, nola lantzen duzu hori? Egiten ditugu ariketa desberdinak, hori hobetzeko. Nik eta bain gustatu zaizu gaurko entrenamendua? Zeintzuk dira zure entrenamenduriko gogoenak? Bai, asko gustatu zait, eta nire entrenamendu gogoenak izaten dira estropada horrekoak egiten ditugu. Zenbat denbora daramazu arraunean? Beti egon zara deustun arraunean? Bai, beti egon naiz deustun eta daramat iruditzen. Eta aurten kadetea zara. Datorren urtean kadete izango zara ere bai edo aldatuko zara? Bai, horremotan kadete izango naiz. Eta zure burua ikusten duzu deustuko traineran, arraunean? Oraindik ez dakit asko falta dira. Kaixo. Zelan joan da entrenamendua, zer egin duzue gaur? Nahiko ondo, egia esan da korrontearekin pizka bat zer izan da, baina ondo. Hasieran beti bezala, kalentamendua egin dugu 10 minutu, gero salidak egin ditugu 2 minutura arte, eta hori 4 aldiz errepikatu dugu. Ondo. Eta beti ateratzen zarete uretara edo beste gauza batzuk egiten Orain amaieran bai, baina lehen hilabetetan gimnasioa egiten genuen, lehenengo pesak egiten ditugu eta gero edo ergometroa edo korrika egitera ateratzen da. Eta nola antolatzen dituzue bai uretarako eta bai gimnasiorako entrenamenduak? Lehenengo baterak edo trainiak ateratzen ditugu, gero uretera ateratzen gara eta gero guztia batzen dugu garbitzen dira.